zenbait herri eta auzoetan animalia jaialdiak kontratatzen dira. Jarduera hauek umei zuzenduak daude. Eta bertan, hainbat animalia esplotatu eta erabiltzen dira. Hasteko, sokamuturrean erabiliko diren bigantxa gazteak ateratzen dira kamioitik. Helduentzako sokamuturrean bezala, bigantxak zirikatuz ondo pasatzea da helburua. Minutu batzuk geroago, txerri txiki edo kumeak askatzen dira. Umeek harrapa ditzaten. Ies egiten saiatzen badira ere, gizakion menpe bukatzen dute beti. Prozesu hau, pare bat aldiz egiten da norbanako bakoitzarekin. Ala kontratatu bada, oilarren txanda izaten da gero. Langileak oilarrak zirikatzen dituzte, elkarri eraso egin diezaioten. Borrokak txantxa eta barre artean igarotzen dira. Azkenik, zaldi eta poniak erabiltzen dira, umeak gainean ibil daitezen. Euren funtzioa bete dezaten, onartuta dago iletik tira egitea edo jotzea. Bigantxa, oilar, txerri edo zaldi bakoitza, ekitaldi ugaritan parte hartzera behartu daiteke asteburu bakoitzean. Eta urtean zehar, ehunka herritara eramaten dira. Ikuskizun eta algarak itzaltzen direnean, animalia denak gatibatu egiten dira berriz. Irudi hauek, Gipuzkoako baserri batean hartuak dira. Jaialdietarako animaliak esplotatzen dituzte hemen. Begibistako ezpada ere, egoera hauetan guztietan norbanako baten oinarrizko interesak urratzen dira. Ez dago indarkeria espliziturik, ez garrasirik ez da odolik ere, baina animalia horietako bakoitzak aske izateko eta erasotua ez izateko duen nahia urratzen dugu gure dibertsiorako erabiltzen ditugunean. Izan ere, haien aske bizitzeko interesa azten dugu eta gure jabetza balira bezala tratatzen ditugu. Ekitaldi hauetan, umeek beste espezietako animaliak erabili edo haien gainean ibiltzea onargarria dela barneratzen dute. Horrez gain, animaliek norbanako gisa dituzten interes edo beharren garrantzia gizakiena baino txikiagoa dela ikasten dute.